Bueno, Gabón. Sorta aurkezteko esan diate. Bi modutan labur-labur. Aitor Lizarazu Gintzek maitasuna deitzen dio. Nik autofikzioa. Pista tauroren konjuntzioari, batuak harrapatu nau pozez kantari, aurregin nahi baitiot esna ameslari, zugan aurkitu dudan laguntasunari. Zure osotasuna gertutik ikusi, ta sentitzen naiz ahul nimino biluzi, naiz nere miseriak ezin erakutsi, ez errizkutatzerik ez dezu merezi. Zure jarrerak ditu horren beste forma, positibo langile patxadako ona, inoiz haunditzen banaiz bihurtuz gizona, zubezelaxe izan nahi nuke persona. Errespetuz honizun etxeko atea, maian ensalada gulak tomatea, ta tentazioa zu osorik jatea. Zure itxispadunak barita matika, kilimatzen didate barruko irrika, ikutzen nauzunean begiak itxita, zurekin zanerekin izaten dezita. Despeditzeko jaso badet besarkada, eragin didazuna oio larrua da, etxean nere kontra estutu izara, ta berriz sentitzen dut mila hotzikara. Hainbeste emozio sakonen harira, nere irriparreak baluke distira, platonikoak soilik ezpaldin balira. Nere irriparreak baluke distira, platonikoak soilik ezpaldin balira, hainbeste emozio sakonen harira, plankionikoak soilik ezpaldin balira.